Eguerdion. Jainkoaren erreinuko bideetan ibili nahi duzuen guztioi, ongi etorri anaikorra. Jainkoaren erreinuko seme alaba izan nahi duena da egiazko sinestedun. Zuzenbidean oinarritua ez legearen menpe dagoelako. Legetik kanpo bizideren direnen laguntzaile eta babesle ere badelako jainkoa. Jainko erreinuaren arazorik larrienak ez dira, Eliza erakundearen arazoak, gizaki guztien eta bakoitzaren arazoak baizik. Elizak salbamenaren ezaugarri izan nahi badu, aldaketa eta bihotz berritze sakona behar du. Gizartea askeago eta zuzenagoa egiten saiatu behar du. Bihotza berritzen saiatu nahi dugu guk, horregatik eukaristiara gatoz, jaunaren gana laguntza eske. Kanta dezagun gure asmo ederra, zu gabe Jesus nora joango gara gu, zutik jarrita kanta dezagun. Zu gabe Jesus nora joango gara gu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zu gure maisu zaitugu, zu gure gidari, zure hitzak guretzat indar eta argi. Denok. Zu gabe Jesus nora joango gara gu, zu betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Zure hitzez berriztatzen, guk zure opari, zure hitzez bihurtzen, zu gure janari. Zu gabe Jesus nora joango gara gu, zuk betiko biziaren hitzak jauna dituzu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, betiko biziaren hitzak dauzkan Jesus jauna, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, bekatari garela aitortuz adiatuko gara, beti ere jaunaren maitasun azken gabeari begira. Jesus jauna, maitasunerako askatzen gaituzuna, erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, Kristau elkartearen elkartasun iturri zarena, Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, bidean goazenen indarreta eragile zaituguna, erruki jauna.
jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jaundi eta eder zaitugulako, gora zu, beheden katua zu, eskerrak zuri. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita ahal guztiduna, gorezpen zuri. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santuan, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Haintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, gogo bateko egiten dituzu zeure fededunen bihotzak. Egizu maita ditzala zure herriak, zuk aginduak, eta itxaro zuk hitzemana. Mundu honetako gora beheren ertean, geure bihotza egiazko zoriona dagoen lekuan jar dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren herriko izatea ez da naturaren erregaloa. Erabaki libre eta arduratsu batetarako deia da. Hala esango digu Josueren liburutik hartuko dugun idazkiak. Ser pueblo de Dios es un regalo de Dios. Es una oferta provocadora a la decisión libre y responsable. La alianza es la relación que está siempre naciendo, respuesta de cada uno a la iniciativa. Nosotros serviremos al Señor. Escuchemos del libro de Josué. Josue liburutik.
Egun haietan, Israelgo leinu guztiak bildu zituen Josuek Sikemen. Dei egin ziren Israelgo arduradun, buruzagi, epaile eta funtzionarioi ere, eta jaunaren aurrera agertu ziren. Orduan, honela mintzatu zitzaion Josue herri osoari. Jauna zerbitzatzeak gaizki iruditzen bazaizue, aukera ezazue gaur zein zerbitzatu. Zuen arrazoek Eufrates ibaiaz beste aldean zerbitzatu zituzten jainkoak, ala Amortaren jainkoak, orain bizi zareten herrialdeko jendearenak alegia. Nik eta nire etxekoek jauna zerbitzatuko dugu. Herriak erantzun zuen. Urrun gugandik jauna ustea, jainko arrotzak zerbitzatzeko. Jauna dugu geure jainkoa. Berak atera gaitu eta gure arbasoak Egiptotik, esklabozatik. Geure begiz ikusi ditugu berak egindako mirari handiak. Berak zaindu gaitu egin dugun bide guztian zehar, eta igaro ditugun herri guztietan babestu gaitu. Beraz, gu ere jauna zerbitzatuko dugu. Bera baitugu geure jainkoa. Jaunak esana, gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Denok berriz. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Bedenkatuko dut aldi oro jauna, nire hauan betiaren gorespena. Arronago jaunarekin, entzun bezatea palek eta postu bitez. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Zintzoen gana ditut jaunak begiak, adi haien oiura belarriak. Gaizkileen aurka jaunaren aurpegia, lurretik ezabatzeko haren oroizapena. Gozata ikus, zein den gozoa, zein den xamurra, gure jainkoa. Senar-emazteen elkar maitasuna maila eta eskakizun berekoa da bientzat. Maitasunaren menpe bizi dira biak. Egiaz maitatzen duenaren ardura bakarra bere laguna da, ez norbera. Jesusek horrela maitatzen du, esango digu Efesotarrei egindako idazkiak. El amor sincero no se ocupa de sí mismo, sino del compañero o compañera. Así ama Jesús. Ese amor, lejos de humillar, ennoblece.
Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Zenideok, izan zaitezte elkarren menpeko, Kristori diozun begiruneagatik. Emazteak izan daitezela bere senarraren menpeko, jaunaren menpeko bezala, senarra emaztearen buru baita, Kristo Elizaren buru den bezala, bere gorputza duen Elizaren salbatzaile delarik. Eliza Kristoren menpeko den bezala, izan bitez emazteak denetan senarraren menpeko. Senarrok maita ezazue zeuen emaztea, Kristok Eliza maitatu eta beraren alde bere burua eman zuen bezala. Bere burua eskainiz, zagaratu egin zuen Eliza, bataioko urez eta hitzaren indarrez garbituz. Horrela, prestatu zuen beretzat Eliza distiratsua, zikinik eta zimurrik edo horrelako ezer gabea, santua eta kutsu gabea. Era berean senarrok ere, beren gorputza bezala maitatu behar dute beren emaztea. Emaztea maite duenak bere burua maite baitu. Ez du inor bere gorputza gorotatzen, baizik eta jaten eman eta zaindu egiten du Kristo Elizarekin egiten duen bezala. Gu guztiok gorputz horren atal gara. Horregatik, izasemeak bere aita-amak utziko ditu eta bere emaztearekin elkartuko da eta biek bat izango dira. Handia da misterio hau eta nik Kristori eta Elizari loturik ikusten dut. Jaunak esana, Denek ondo ezagutzen omen zuten herritarrura, ezin dute onartu hala ere. Gogorra da mintzaera hau, nork adidezake. Jesusek berak argitzen ditu, nondik eta nola sortzen den egiazko bizia. Bera da, egiaz biziarazten duen janari bakarra. Jesusi entzundakoan gure erantzuna, Pedroren antzekoaren izango alda. Norengana joango gara, zuk dauzkazu betiko biziaren hitzak. Errespetoz zutik jartzen gera, alelujaka, Jesusen hitz hori entzuteko. Denok, aleluia. Zure hitzak, jauna, espiritu eta bizi dira. Zuk dauzkazu betiko biziaren hitzak. Amen.
Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. Aldi hartan, Jesusen ikasleetako askok onela zioen. Gogorra da mintzaera hau, nork adi dezake. Jesusek bere baitan ezaguturik, ikasleak beragandik marmarrean ari zirela esan zien. Erorbidea altzaizue hori. Eta gizonaren semea lehen zegoen tokira igotzen ikusiko bazenute orduan zer? Espiritua da bizi emailea. Haragia ez da ezertarako. Nik esan dizkizuedan hitzak espiritu eta bizi dira. Hala ere, badira zuen artean sinisten ez duten batzuk. Izan ere, bazekien Jesusek hasieratik nortzuk ziren sinisten ez zutenak eta nor zen bera salduko zuena. Eta esan zien, horregatik esan dizuet, inor ez datorkeela niregana, aitak hori ematen ez badio. Ordutik, haren ikasle askok atzera egin zuen, eta ez zuen harekin ibili nahi. Jesusek orduan honela esan zien amabiei. Zuek ere alde egin nahi alduzue? Simon Pedrok erantzun zion, jauna, norengana joango gara? Zuk dauzkazu betiko bizitzaren hitzak. Guk sinisten dugu eta badakigu, zu zarela jangoikoaren santua. Jaunak esana, ez erratzorik jauna, aleluia, aleluia, Kristau senideok, bost igandez errenkan entzuten etorri gara San Joanen Evangelioko 6. kapitulua gaur bukatu dugu. Bertan erakusten zaigu zer nolako bidea eginarazten digun Jesusek berarengana iristeko edo ez, berarengandik ies edo joateko. Bizigosez datorkio jendea, eta hasteko eguneroko ogitik oparo ematen die Jesusek. Nahi adina esaten zaigu, asetzeraino. Eta hala ere, ondar ugari gelditzen da. Eta Jesusek esaten die ikaslei, bil itzazue ondarrak ezer gal ez dadin. Horrela hasten da Jesusen sinesgarritasuna eta berarenganako bidea, gure bidea. Hau da gure lehen fede pausoa. Jainko aitak eta Jesusek inoiz ez dute huts egiten eguneroko ogi oparoaren emaitza. Guretzat bakarrik ez,
guztientzat baizik. Horregatik sobratu da horren beste. Gu gara zeken samarrak besteei eskuzabalez emateko. Gu ordea, lehen pauso honetatik hasten gara okertzen. Jendeak ogi ugaritzea ikusirik, Jesus indarrez hartu eta errege ezarri nahi du. Baina hori ikusirik, Jesusek mendira aldegin zuen berriro berak bakarrik. Ez da harritzekoa, eguneroko ogi neketsu eta garestiaren eskarmentua zuen jendearek, jende pobreak, hau da, injustizia gogorrean bizi zen jendearek, Jesus beren errege egin nahi izatea, gainontzeko erregeen pare. Baina, hobe beharrez nahi zuketen bide horri, Jesusek uko egiten dio. Eta hemen hasten da Jesus eta beraien eta gure arteko aldea eta gaizki ulertua. Aldeak alde, hala ere, jendeak Jesusen bila jarraitzen du. Ez du Jesusez etsitzen, eta are gutxiago etsitzen du Jesusek gu guztiotaz, bere bila dabiltzanetaz. Bakarrik mendira aldegitean, Jesusek bere persona sakonkiago eta zabalkiago bilatzera eragiten gaitu. Izan ere, Jesusi eta bere obrari antzematen hasteko, ez da nahiko berak Jainko aitarekin batera oparo ematen digun ogia gozatzea. Ez da nahiko. Guk horretan gelditzeko tentazioa dugu. Ogia, osasuna, bakealdia, segurantza, bizitza egokia eta azkenik gure neurrira amesten dugun zeru burges txikia. Eta horren bestez, kitxo, kaixo moten. Ogi horren euskarri eta bermatzaile gisa nahi dugu guk Jesus gure errege egin. Baina bera ez dago konforme. Jesusek ara zer esaten digun aurrez aurre. Bene-benetan diozuet, nire bila zabiltzate, ez ikusi dituzuen mirarizko seinaleengatik, ogia asetzeraino jandu zuelako baizik. Ahalegin zaitezte, ez galtzen den janariagatik, baizik eta irauten eta betiko bizia ematen duen janariagatik. Neu naiz bizia ematen duen ogia, zerutik jaitsitako ogia. Ogi honetatik jaten duenak betiko bizia izango du. Eta nik ematen dudan ogia nire gorputza da, mundua bizi dadin emana. Mundu honetan ditugun ondasun guztiak, geure bizia barne, mirarizko seinale gisa ikusten eta gozatzen erakutsi nahi digu Jesusek. Eta horretarako gakoa, giltza, Jesus bera da. Bera bakarrik baita, Jainko aitak damaigun zeruko ogia. Bizi ondasun guztiak Jesusengana garamatzaten mirarizko seinale ez baditugu, galtzen den janari bihurtzen zaizkigu, geure bizia barne. Jesus gabe,
ez da egiazko bizirik, ez da egiazko askatasunik, ez da egiazko bakerik. Jesusi zuzendutako fede aitormen solemne hauek gehiegizkoak, onargaitzak izan ziren eta dira bat baino gehiagorentzat. Horrela esan digu gaurko evangelioak. Geroztik, haren ikasleetako askok atzera egin zuen, eta aurrerantzean ez ziren harekin ibili. Alde egin dioten askoren aldean, gutxienei, amabiei eta haiekin guri, galdetzen digu Jesusek. Zuek ere alde egin nahi alduzue, eta gure barruko jarrera ager arazi nahi digu Jesusek. Eta hori egin behar dugu gaur hemen, eta bihar eta ezi. Ez gara alde egin diotenak baino hobeak. Zergatik jarraitzen dugu Jesusekin? Ez behintzat geure ahalmenez. Jesusek argi uzten digu denoi ere. Ezin dela inor ere niregana hurbildu, aitak ez badio horretarako gaitasuna ematen. Simon Pedrorekin erantzuten diogu. Jauna, norengana joango gara? Betiko bizia dute zure irakatsiek, eta guk sinesten dugu, eta badakigu zu zarela Jainkoaren santua. Ospa dezagun Jesusekin topaketa hau Eukaristia honetan, eta aurrerantzean gure eguneroko bizitzan. Egit dezagun orain fedearen aitortzen. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du, sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta ubiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du, sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Pedrok eta ikasleek bezala, guk ere jar dezagun gure ustea jaunarengan, eta aurkez ditzagun gizon emakumeen beharrak. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Entzun jauna, Elizaren alde, iganderoko Eukaristian, Jainkoaren maitasuna ospatu eta bere gana dezan. Eska dezaiogun jaunari, entzun
lanera itzultzen diren guztien alde. Beren lanez, giza harremanak poztu eta mundua hobea egiten saia daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Baztertu guztien alde, etorkinen alde, gozea pasatzen dutenen alde, gerran daudenen alde. Eukaristian ematen zaigun jainkoaren maitasunak barrutik adorez jantzi ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Geure alde, gure senide eta adiskideen alde, gure gaixoen alde. Gure fedeak jaunaren segizioan bere betetasuna lor dezan. Eska dezaiogun jaunari. Hau guztia zure seme-alabek egiten dizuten deia da. Beharrean daudenez gero, lagun iezaiezu zureak izaten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Lasai gozo, ez beldur ez izu, jauna bidean honez, zukara matzazu. Gure bide zailetan, onbete zarazu, eroniko bagina, jasoko gaituzu. Esperantza minez, zugurekin bazatoz, zeure eraginez, aurrera joan gaitezke, zailtasunen gainez.
Bideok, egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa oresteko eta gizakia salbatzeko. Kristoren opari bakarraren bidez, jauna, zure seme alaben herri egin gaituzu. Emaiozu honez zeure Elizari batasuna eta bakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna kantantzago eskerrak jaungoiko gure jaunari egokita eta zuzen. Egoki da, bai, et zu bedeinkatzea, aita guztiz santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturrizaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan zure aurpegia ikusiko dugu eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik eta ingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren gorazarrea kantatzen du. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, apalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure heriotza dugu haiko zen. Zur jauna
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure Aita Santuarekin, Fernando gure gozainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Eta errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorentz zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jainkoa alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerreta zalea, santu izaben zure izena, etorren izure erua, egiten izure naia, zerua bezala Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emoiogun elkarri jaunaren bakea. Jamoikoaren bildotza, zuk
kentzen duzu munduko pekatua. Errukia da. Jangoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zu kentzen duzu munduko pekatua. Hona hemen Jangoikoaren bildotsa, munduko bekatuak kentzen duena, egiazko bizia damaigun, zeruko ogia, zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina esazu bizbat eta sendatuko naiz. Eskerrak ema jaun honari, haindu handia bere betiko errukia, kanta dezagun. Eskerrak eman jaun honari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartsu, Jangoikoaren beso azkarrak nau altzatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun honari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri Jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra gizarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hormarria. Eskerrak eman jaun honari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu da alaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun honari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu,
guztioi postu, ta jarraitzea dagokigu. Eskerra eman alnorari, haituak dira bere betiko Egin dezagun otoiz. Eraman gugan, honez, jauna, bere betera, zeure errukizko salbamen egintza. Egin gaitzazu onak eta adoretu, gauza guztietan zure nahia bete ahal izateko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesusen jarraitzaile direla aitortu ondoren atzera egiten dute Jesusen jarraitzaile askok. Onartezina iruditzen zaie evangelioa. Federika be, Eukaristia ere onartezina dirudi. Otoitzerako bildu den egiazko fededunak Jesusen hitz bizidunak onartzen ditu. Nire bihotzeko jan bihurtu zaidana da egiazko maisu. Bere hitza da bizia sortzen didan janaria. Bizi berri horrekin joaz gure betiko bideetara. Nabarituko alda gure inguruan. Nahi duzuen arte, beste bat arte. Agur. Jauna zuekin eta zure Bedeinka zaitzatela jaikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakea, eskerra